Santi Arizmendiarreta 1903ko maiatzaren batean jaio zen, Eibarren. Gurasoak baina Barinagakoak ziren. Ama Maxubei baserrikoa eta aita Iturbekoa. Iturbeko lehengusu zuen, esate baterako, Jose Maria Arizmendiarreta, Arrasateko kooperatiba munduaren sortzailea. Barinagako baserri eta senideekin harreman estua izan arren, Eibarko kalean igaro zituen gaztetako urteak Santiagok. Ikasketak ere Eibarko udal eskolan hasi zituen, 1911 urtean. Sasai hartako mutil koskor asko bezala, gazte-gazterik hasi zen Santi beharrean. 11 urte eskasekin eskola lagata. Tomas Urizarren arma fabrikan izan zuen bere lehenengo lana. Eskopeten tambor kanalak akabatzen. Eskolako ikasketak berriz gauez jarraitu zituen. 2 de Maio kaleko Argomaniz jaunaren gau eskolan. Egunez beharra iluntzean ikasketak. 20. mende hasiera hartan, Eibarko herria armagintzatik bizi da ia osorik, eta ez da sasoi ona armagintzarako. Lehen mundu gerra hasiko da handik gutxira, gerra europeia, eibartarrek esaten zioten bezala. Eta Eibarko herria krisialdiak jota geratuko da hainbat hilabetez, mugak itxita eta armak atzerrian saldu ezin da. 11 años tenía yo cuando se paró todo Eibar. Mila 1920ko udazkenean, armagintzaren krisialdi zikloei irtenbidea bilatu nahian, eta Eibarko tailerretan izandako 3 hilabeteko grebaren ostean, zeinbait eibartarrek alfa sortuko dute. Kooperatiban hasten da administrazio lanian, kooperatiba, Casa del Pueblo kooperatiba, kultura konsumo, Eta gero, han berak esaten dau, horretarako etxua balio, edo esaten dau berak, baina ez du, gauzia da laga etxen da bela hori, eta atezain edo eskola zain bedel institutu Eibarren sortuko da Republika denporan, 1995an, eta bera bedel postua edo eskola atezain moduan hartuko du. Errepublikako urteak dira, Eibarko herritar askorentzat poz eta itxaropen handiko urteak. Alderdi pertsonaletik ere, urte pozgarriak izan ziren Arizmendiarrietarentzat. Besteak beste, Victoria Urriategirekin ezkondu zelako. Gerra aurreko urte haietan guztietan, politika kontuetan ere lehenengo urratsak eman zituen Santi Arizmendiarrietak. 14 urterekin emango du izena Gazteria Sozialistetan, eta nagusitu hala, Alderdi Sozialistan eta Casa del Puebloan ere hasi zen zenbait ardura hartzen. Besteak beste, osasun eta kultura arloetako idazkari. Partido Sozialistan zituen ardurak handitu egingo dira behin gerra hasita. Izan ere, 1936an, gerrak eztanda egitearekin batera, eibartar gehienen bizimodua goitik behera aldatuko da. Salía a la superficie, esto es, a Unzaga, y la plaza parecía una tierra de cultivo tras haber pasado el arado. El aspecto del pueblo era tétrico. Los rostros eran iracundos y en ninguno se veían los ojos brillantes por lágrimas de sentimiento. Es a mi juicio el patrimonio de la guerra que endurece los corazones y la más terrible desgracia se admite como una cosa natural. Horre etxia geldizatik horakoaz, elgeta galean da zizo galean bitxartekoak, dana errazian garraen poron. Gerria amaitzu zanean, torri ginoan Eibarrera, eta ni dana apurtuta. Eibar zuen eskombroz beteta. Eta Eibar zaun horrezenik beltzak, holako dana erreta. Santi problematikia dauka, bera ideologiaz eta gerra goritzake, baina ez da, edadia paseuta da kintetatik, baizu, lehenengo kintan deitzen dira, kinta dirana, gero, gerria aurrera inala, deitzitzu ez, zarra guape bai. Ben Santi hau eta 13 urte dakaz gerria urtetzen da benean, orduan zeitzen dau, intendentzian apuntatzen da, ez da, suministruetan Eibarko herrixan, ez da? Kafia ekartzen zara edo azukria edo nada, zegoen alako partiduen aldetik, ez da, partiduen, alzamientuan kontra zegoen partiduen aldetik, komite bat, eguan da, han eguan bera.
Bai. Pasatzen dena da, gero Eibar bombardeatzen dabe, eta 1927ko apirilaldian Aldeimea izan egingo dabe. Bai. Lehenengo Bilbora, eta familia guztia, eta Bilbotik Santoñara. Eta Santoñan, badakiztu, egon zala hor, alderdi jeltzaileak eta, tratu egin zebela italianuekin, zitzuela zigortuko edo Euskaldunak, baina barkuan badagoz, prest dagoz joateko atzerrira, italianuak zaintzen dauz barkua, baina betiko izera sartzen dira frankistak eta, etxen dabe, esate baterako Santi eta beste asko, helduesoko espetxera bialduko itxue. Da gero, helduerotik batzuk fusilengo itxue, eskaro. Hor zan, segun zer hori, eura, alde horretatik zuertia dak eta lehenengo San Pedro Kardenia bialtzitxuez, da, hanengo dira, hilebete bez, denbora egun batzuk bakarrik, campo de concentración daura. Da gero handi doiaz, estatus hori da, handi doiaz ja, trabajadorietara. Trabajadorietara, Espainian ziar, Kastillan ziar, da baintxuko dabe Teruelen, eta Teruelen, bakizue fronte gogorra egon zan, prietoke asko bultzatu zeban horian, fasisteri irabazteko kontua da, eurak engo dira, ikusiko txuez, bala pasatzen da, engo dira, frentetik gertu oso bertan. El día 8 de enero salimos en camiones con dirección a Teruel, pero al cabo de una hora de marcha paramos los camiones y nosotros seguimos a pie hacia la izquierda por un sendero. A toda prisa se empezó a trabajar en la pista que días antes no hicimos nada más que empezar. Ahora comprendimos su importancia. Enlazaba las dos carreteras que a ambas vertientes, norte y sur, de la Sierra de Albarracín, van a Teruel y que bifurcan kilómetros más abajo, bifurcación que, por lo visto, estaba ocupada por las tropas republicanas, o por lo menos batida de modo que era imposible el tránsito por ella. 1989an, gerra amaitu eta hilabetera, badirudi bizimodua hobetzeko aukera izango duela. Aske geratuko da, Bilbon emaztearekin elkartu eta maiatzaren 14an Eibarrera helduko dira trenez, bizitza berriari ekiteko prest. Baina 5 hilabete geroago, auziperatu egingo dute berriro. Garai batean, Bilboko El Liberal egunkariko berri emaile izateagatik. Jáuregui nos participó que a la mañana siguiente, miércoles día 13, nos habían de conducir a San Sebastián para nuestro ingreso en Ondarreta y que avisáramos a nuestras familias. La misma noche quedó en libertad uno y los 6 restantes, esposados de 2 en 2, ingresamos en la prisión provincial alrededor de las 11 de la mañana. Santi espetxeratu egingo dute berriz, eta 7 hilabete inguru pasako ditu Ondarretako kartzelan. Éramos 3 o 4 los que salimos y mientras se cumplían los trámites, vi al final del pasillo a mi esposa que salía del locutorio en unión de Irene Astigarraga, hija de Pedrós y esposa de Joaquín Mújica, y que aprovechó la oportunidad para visitar a este. Minutos más tarde me confundía con ella en un apasionado abrazo, que aún hoy, recordándolo, me emociona. Behin askatasun formala erdietsi duelarik, bere akabatzaile lanetan hasiko da berriro. Lan desberdin asko txandakatuko ditu bere behargin bizitzan. Urten joan etorriak urak bere onera ekarriko ditu. Eta Santi bere zaletasunentzat tartea ateratzen hasiko da. Eta horien artean nagusia, esperantoa. 1951 urtean, zera berezi bat gertatuko da Santiago Arizmendiarrietaren bizitzan. Toribio Etxebarriarekin harreman epistolarra hasiko du. Hurrengo ia 20 urteetan zehar, 100 gutun gurutzatuko dituzte, ozeanoaren alde batetik bestera, Arizmendiarrietak eta Etxebarriak. Hasi nitzanean datak ikusten, antolatzeko kronologikoki gutun danak, konturatu ginen, asteko bai dauzela gutun asko. Eurak oso sarri idaztezetzen elkarri, igual, aste batzutan 2 gutun, edo 2 astetan beti bat, hori urte guzti horretan ziar. Eta jorratzen da bez, era guztietako gaixak egisa da, klaro, Toribio erbesteratuta zeuan, da orduan asko arduratzen zan, Eibarko egoeraz, orduan agertzen da, esan leikedak garai hortako Eibarri buruzko informazioa, baina edozein gaietaz, gai kulturalak, politikuak, enpresen egoera, eta gero beste aldetik Toribio kontatzen detazen gauza Santiagori, Karakaseko egoera politikua, eguneroko gauzak, zelan aldatu zan beran bizitzara joaterakoan, bere seme alaberi buruz bebai gauza asko kontatzen dauz, eta gero
Claro, eurak baizekezen lagun asko berdinak, eta orduan igual Hendaiako laguneri buruz, claro, garai hortan asko erbestera joan behar izan zian, da egiza esan jorratzen da bezgai mordua, eta gero hizkuntza aldetik bai, badakauz gutun batzuk euskarazko zati importantia dakesenak, gero erderaz bebai asko, eta gero 57 dauz esperantoz idatzitza. Hori egiza da izan dela sorpresa nahiko handiza, ze Begoñak hori jaso zebanean doaintzan, base kandaturen bat, Santiago izan zela esperantista, klaseak eta emon zituen Klub Deportiboan hemen Eibarren, baina benetan ez gendun espero igual inbeste gutun agertzia. Eta orduan, heldu zanean momentua, ja fondo danak sekaunian zailkatuta, pertsona bat kontratau zan lan hori itxeko, Aitor Arana, itzultzailea, eta egisa zan lan oso fina izebala. Nik badakit Arizmendiarretaren gutunetan irakurrita, gutunak esperantotik euskarara itzuli nituenean, badakit Arizmendiarretak berak aleginak egiten zituela ikastaroak emateko. Etxebarriari zenbait gutunetan aipatzen dio baduela neskamutilei esperantoa irakasteko ikastaroak antolatzeko asmoa eta bar. Baina gero informazio hori gutunek aurrera eginela gaien arabera, erabili zituzten gaien arabera, pixkanaka lausotu egiten da. Mistiaz nur tionkion milegiz danke altiui leteroi, kiui estis skribitai de signoro Arizmendiarrieta al signoro Etxebarria, kai danke altion mistiaz que ili certe volis que esperanto estu usata lingvo, kai tiutzele ili instruis gin kotopo, kai ili nenur instruis gin, ili ancau parolis, kai usis tiun lingvon por correspondado, kiel atestas tiui leteroi. 1953 urtean esate baterako, Bilbon ospatutako Espainiako 14. Esperanto biltzarrean egon zen, eta 1954an Zaragozan izandakoan. Urte berean, Hispania Esperanto Federazioko itzulpen lehiaketa irabaziko du Santik, eta hurrengo urteetan hainbat kongresu eta ekitalditan hartuko du parte. Gainera, 1955 urtetik aurrera, Esperanto klaseak ematen ere hasiko da Eibarko Klub Deportiboan. Hurrengo urteetan dozenaka lagun igaroko dira Arizmendiarrietak antolatutako eskoletatik. Nik harremana hundizanekan eta daukat Santin alabiakin, olgitakin. Eta egun baten, holan talde bat gehuazela, kuadrilla bat gehuazela eibartarrok, esan zezkune, nire aitzak esperantua erakutsi bia dau. Daguk esperantua zer zani bezenkiun. Esperantuan, lehenengoko aldi zentzutzen genduan. Eta esperantuan zer don hori, eta bai, hizkuntza bat, eta Klub Deportiboan erakutsiko jon. Arrate, etorrin bia intzake. Ni, momentuan, ez ezeko moruan da, bai neska gero, gustatzen ez bajan, balaga, baina bai, joango naiz. Eta hola ze joan, eta batzuek ezagunak, eibartarrak eta, Jose Querido, Olgita Bera, ama, Imanol gero nere gizona izango zana. Imanol Azpiur. Eta Petrus, eta holan. Handik egun batzuk pasauta, agertu ziren emakume batzuk eta gizakume batzuk, ez ginkiun nortzu ziren. Baina, gero jakin dutenez, Bilbotik etorri zian, eta are zian itxuak. Baina gukarekin harreman holan zerik ez genduan euki. Gu bestela bertan deportiboan oso posik eta euki genduan giro ona gure artean, eta Santi, zan irakasle nerezat oso ona. Gizon bezala oso ona zan, da irakasle bezala bebai. Dan arbelian etxez eskusen, pintxez eskusen hitzak, eta hori guko pixau, eta etxen, eta hola esek, gero pizkatik hasi ondoren, ni akordatzen naiz gero, ezautune bain gizon ura nobizoin ginen, eta pizkat praktikau etzen genduan, gure artean. Baina ikaste urtia motza izan zen. Izan zen zer bat bezala, kurso bat bezala. Eta gero hortxe gelditzu zen.
hortze gelditzu zen. Eta ni gustora, zezaten nuen jo, Olgak esaten da moruan, komunikaziorako hainbeste laguntasun eta hori sortutakoa da, ikusia ia zer dan, kuriosidadia, da hola sekasi nintzen. Bitartean, Toribiorekin duen eskutitrukeak ez du etenik. Arizmendiarrietak bere oroitzapen bilduma bidaltzen dio Etxebarriari. Gerrako kronika eta ibilerak. Etxebarriak, berriz, bere lana argitaratzeko laguntza eskatuko dio Arizmendiarrietari. Besteak beste, euskarazko bere biliburuetan. Eibarko euskararen lexikoia eta ibiltarixak. Behin erretiro hartuta ere, Arizmendiarrietak esperantua ikasten eta lantzen jarraituko du. Kongresuetara joanez, itzulpenak eginez eta klaseak ematen. 1967ko maiatzaren 19 hilko da. 64 urte dituela, hainbeste maite izan zuen Eibarren bertan.